aldugu Podemoseko bozeramalea, Euskal Autonomia Erkidegoan, Andeka Larria, egunon. Kaixo, egunon. Más país, zuen aintzinako kide Inigo Errejonek idatzen duen indarra azaroko hauteskundetan Bizkaian aurkezteak zer eragin izango duen zuengan, hori dagoeneko egin duzue kalkuloa? Ez kalkula oraindik ez du egin, zezaia da jakitea aldez aurretik zer eragina izango den. Are gehiago oraindik gainera ez dugu ezagutzen zein zerrenda zeinak izango diren hautagaiak. Nola nahi ere, bueno, inkesta batzuk egon badaude eta hortik, bueno, interpretazio berrikuspen bat bai naldugula uste dut eta, bueno, ikustek eragina izango du bai ezkerreko espazio guztixan eta bestaldetik nola, bueno, daukagun lege bat, lege berezia, don legea, bueno, pues eragin hori batek daki eta zeinak izango diren ondorio horiek ze, bueno, printzipioz ezkerreko espazioan igual mugimendu askorik ez da egongo, baina bueno, pues legearen arabera behar bada beste alderdi batit eserleku bat ematea. Nola nahi ere, bueno, jakinate... Nori, izango litzateke alderdi popularari? Balike alderdi popularari. Orduan, bueno, zentzorretan adierazgarria da ezatea, bueno, pues, bloke progresista bai ezapurtzea asmoa eta bestaldetik hemen Bizkaian ikusten dugu. Eta bestaldetik, bueno, oso adierazgarria litzateke, esan bezala, ezagutu arte, bueno, nortzuk diren hautagaitza horretan bai doazena, baina Bizkaiatik bakarrik aurkeztea. Guk argi daukagu, gure proiektua kokatzen da, alduguren proiektua kokatzen da Euskadin, eta bueno, gure proiektua aurkeztuko ditugu, aurkeztuko izkiegu herritarrei, pasaren hauteskundetan egin genuen bexalaxe, eta, bueno, pues, besteek azaldu beharko dute zein den proiektua Euskadirako edo zenolako programa eramaten duten bai kongreso eta senatura, bueno, Euskadiren abotza, beharrak, herritarren beharrak defendatzeko. Bizkaitik bakarrik egitea printzipioz zaila dirudi. Zure adierazpenetatik ulertu behar da Podemoseko zuzendaritza bat baita negozitekeen sensibilitate errejonistak ere ez duela ulertzen errejonen erabakia? Beitu, beti egon dira etiketa batzuk eta beti egon gure erantzuna beti izan da berbera eta jarraitzen dugu errepikatzen gu alduren zuzendaritza gara eta zentzorretan daukagun oso argi zein den gure proiektuan eta esan bezala zein den gure proiektua Euskadin eta baita ere zein den gure proiektua estaturako. Orduan, etiketa bai, guk egin duguna osnarketa hori da alde batetik normaltasun ezartzen dugu erabakia, beste alderdi politiko bat aurkezten baldin bada hauteskundetara normaltasunez ikusten dugu, baina bestaldetik esan bezala gu zaila edo zailtasun daukagu ulertzeko zein den arrazoia bakarrik hemen Bizkaiatik aurkeztea. Hori esan da, bueno, pues jarraituko dugu normaltasunez hartzen eta errespetua, ze beste alderdi politiko bat egongo da, egongo ziurrasko urrengo hauteskundetan hemen Bizkaiatik eta bueno, pues leia bezala hartuko dugu eta bueno, proposamenak ezagutu arte, euren programa ezagutu arte, bueno, pues egongo gara zain, baina hortik aurrera esan bezala gu daukagu gure lehentasuna eta gure lehentasuna da gure hauteskunde kanpaina prestatzea. Unidas Podemoseko boto emaileak mobilizatuta ikusten dituzu azaroren 10erako? Uste dugu baietz. Uste dugu, bueno, hasieran egonda bueno, haserre azarkutsu bat, haserre pitxin bat, baina gero eta mobilizazio gehiago ikusten dugu gure bai gure militantzian, gero, bueno, boto emaileak zaila da oraindik ere ikustea zenolako partizipazioa egongo den, baina bueno, guguste gabe, azken finean, bueno, hauteskunde hauek, hauteskundeak errepikatzea, printzipioz ona ez da, eta politikaren porrota izan zela guztiok onartu behar dugu, eta herritarren azerre hori ulertzen dugu, baina nola nahi ere, bueno, hauteskunde berriak egongo dira, eta zentzurretan gu uste dugu herritarrek bozkatu, eta egongo dira, egongo gara animatzen bozkatzeraz berriro ere, bai, gauza batzuk jokoan egongo dira, eta duela, bueno, apileko hauteskundetan bezala berriro ere izango dugu, bueno, pues, arrisku hori, ez da, eskumak egotea gobernatzen, ultraeskundarrekin gainera gobernatzen estatuan, eta hori guretzat oso kezkagarria da, eta gure eskaintza berriro ere egingo diegu herritarrei. Ekuok elkarrekin Podemosekin batera udal eta foru erakundeetan lortu zituen ordezkariek
koalizioarekin jarraituko duten bermerik badaukazue, edo estatu mailako etenak kolokan jarri ditzake dauzkazuen parlamentario, batzarkide eta zinegotzi taldeak? Ez, da hori gure espazioa Elkarrekin Podemos koalizioa, hemen Euskadin daukagu instituzio desberdinetan, zuk esan duzun bezala, legebiltzarrean eta beste instituzioetan daukagun akordioa hori zosu sendoa da, gure espazioa oso ezaguna, eta zentzu horretan, bueno, Ekuberdeak, eta beti, bueno, errespetu guztiarekin esango dut, baina Ekuberdeak bere erabakiak hartu du, eta hauteskundurrengo hauteskundetara dute aurkeztuko, eta zentzu horretan horrek esan nahi du Elkarrekin Podemosen espazioa, daukagun espazioa, baita ere kargu publikoak mantenduko direla, eta gure kolaborazioa, ona den kolaborazio hori mantenduko dugula etorkizunean bai. Unidas Podemosekin koalizioa egiteko izan dituen eragozpenen zerrenda entzun genion atzo berriro Pedro Sánchez Jarduneko Espainiako gobernuko presidenteari, eta azpimarratu zuen bat, Kataluniarekiko politika. Kataluniako auziak jakina da azaroaren 10etik aurrera ere hor jarraituko duela. Eta hortaz, zuek eta PSOEren arteko konponbidea ezinezko egingo du honek, auzi honek? Bueno, guke hasieratik esan genion Pedro Sánchezi berme bat ipintzeko preskin dela, ezta? Bueno, gure estatuko mailak Unidos Podemosek bai talde negoziatzaileak. Ezateko bai, jarrera desberdinak dauzkagula, etoren ikusten dugu berriren nola Kataluniako auzia daukagu aurrean eta konpontzeke arazo politiko bat konpontzeke, eta ezaguna da zein den Unidos Podemosen jarrera eta erantzuna, beti defendatu dugu hori referendun adostua, adibidez, elkarrizketa, eta zein den PSOEren jarrera edo PSOEren konponbiderik ez azan beharko genuke, baina nola nahi ere negoziazio horretan hori mai gainean egon zen, egia da. Mai gainean egon zen eta zuek leialtasuna agindu zenioten Sánchezi, ez? Esan nahi dut, aurrera begira, balizko urrengo akordio batitan ere Podemosek leialtasuna erakutsiko lioke Sánchezi, esate baterako 155 aplikatzea urratxe mango balu? Ez gatoz bat horrekin, hori ezaguna da, eta Pablo Iglesiasek berriro esan zuen, bai, hori gure muga bat, dimete bat da, baina nola nahi ere, guk uste dugu, bai, elkarrizketaren alde jarraituko dugula, edo elkarrizketa defendatzen jarraituko dugula, eta estatuko, edo Madrilgo gobernuak konponbide bat topatu beharko lukela etorkizunean. Hori esan da, bueno, egongo da, guk espero dugu beste gobernu progresista bat hori osatzea estatu Madrilen, eta zentzurretan guan egongo gara, eta berriro ere hau, Kataluniako auzia mai gainean agertzen baldin bada, gure posizioa oso argia izango da, hau da, errespetatzea gobernuak hartutako erabakiak, baina zan da, 155. artikuluaren kontra gaude, guretzat ez da bat ere ona, ez da konponbide ona, inoiz ez da izan eta ez da izango, eta ezin da orain hauteskunde kanpaina erabili mehatzu bezala. Hauteskunde kanpaina guztixetan, bueno, klima edo giro politikoa igotzen da, nahazten da, eta ez da behar bada une egokiena, bueno, alako adierazpenak egiteko. Lasaitasuna, ez legoke gaizki alderdiek orain, lasaitasunez jokatzea, eta itxoitzea hauteskundeak pasata, eta orduan bai, konponbide topatzeko gu anegongo gara, Unidas Podemos anegongo da, inolako zalantzari gabe, baina hori leialtasuna jokatuko dugu gobernuan egon da. Hortaz, leialtasuna agintzen diozue Sánchezen gobernuari, 145 aplikatzeko mehatxua edo abisua egindu, baina 145-era iritsi gabe ere, badira formulak, esate baterako segurtasun nazionalerako legea. Hori onartzeko preste egongo litzateke Podemos, balizko negoziazio hoietan? Ba ez dakitze, une hau heltzen baldin bada, hori ikasi beharko genuke patxadaz eta emateko erantzun bat, bai, ze guk eskatzen duguna da Kataluniako auzia eta orain gertatzen dena, eta etorriko da sententzia hori, eta etorriko dira, bueno, gertaera batzuk, eta
zentzudunez eta zurtziaz jokatu beharko genuke guztiok, eta zentzu horretan guk mantenduko dugu gure jarrera politikoa elkarrizketaren alde. Baina ez duzue baztertzen. Ez duzue baztertzen, maigainan jartzen balin badute, gaur adibidez El Mundo publikatzen du, bat egingo lukela Pedro Sánchezek Segurtasun Nazionaleko legea jartzeko neurri horrekin. Bai, gobernuak, bai, guk horretaz eztabaidatzeko prest gaude, baina horrek ez du esan nahi ados egongo ginatekeela, gauza desberdinak dira, eta baldin bada, eta baldin bada hori planteatzen negoziazioan, gobernu bat osatzeko negoziazio batean, bueno, ikusiko genuke zein den gure erantzuna eta gure jarrera. Tentsioaren kontra guk uste dugu, bai, tentsio hori, bai, baretu egin behar da, nolabait esateko, giro politikoa, bai, baretu egin behar da, eta hauteskunde kanpainan, bueno, zentzu dunez, jokatu behar dugu guztiok, eta, bueno, ikusiko dugu orduan, bai, balizko negoziazio batean, gobernu progresista bat osatzeko, zen olako planteamenduak egiten dituzten alderdi sozialista. Ze alderdi sozialistak orain berreskuratu dau, ikusten da argitasunez berreskuratzen dau, bueno, zarkituta zeukaten agenda bat, eta ikusten da nola, bai, ez daukate inolako erantzunik konponbiderik Kataluniaren zat. Eta guztiok dakigu argitasunez hauzi politikoa konpondu egin behar da, eta PSOEren erantzun bakarra da momentu honet ez daukatela proiekturik, eta orduan, bueno, pues horrek erakusten dau, daukaten kompleksu bat, eta historikoa PSOEren kasuan kompleksu hori ez da, eta nola eskumak eta aregiago estatuan ultra eskuindarrak markatzen, bai, dioten nola baita esateko bere jarrera politikoa, eta nola erabili alda, eta hau benetan kezkagarri eta arriskutsua izan daiteke, nola erabiltzen dituzte Kataluniako auzia eta Kataluniako sortzen den giro hau eta tentsioa estatuko beste leku batzuetan botoak lortzeko, hori pentsatzekoa da. Estatutu berriko ona etorrita, testu artikulatua idazten ari diren adituek azaroaren amaierarako amaitu behar dute euren lana, erabakitzeko eskubidea eta autonomia erkidegoa eta estatuko erakunden arteko harremana dira indar politikoak gehien banantzen dituen puntuak. Ikusten duzu indar abertzaleen eta zuen tesien arteko sintesi bat posible? Guk espero dugu baietz, eta daukagu, bueno, sentsazio ona edo esperantza, bai, adituen lantaldetik, bai, etor daitekeen, bueno, testu hori, sintesi on bat izatea, baina horrek... Eta zer jaso beharko luke, sintesi on batek zure ustez? Ez dakize dira esparru oso desberdina, baina gutxienez, alderdi guztiak mandako edo losatutako proposamen emendakin planteamendu politiko guztien sintesi baldin badago, badakit hori oso zaila, dela, baina sintesi on bat, egoki bat baldin badago, hori izan daiteke oinarri bat gero, alderdien arteko akordio baldortzeko, adituen lantaldeak ez diguen mango soluzio bikaina edo soluzio edo sintesi perfektu bat, izango dira, bueno, oinarri bat, bai, eta sintesi hori izan daiteke desberdinen arteko akordio bat lortzeko. Elkarrekin Podemosek lortu zuen, bai, eskubide sozialen kapitulua lortu zuen besteen adostasun zabala. Hori baldin bada bidea, gu prest gaude jarraitzeko bide horrekin, eta ikusiko dugu zeinek diren alderdi edo beste alderdien jarrerak eta proposamenak. Oren, gu jokatu dugu hemen beti bezala, zeritasunez, eta esan dugu. Estatutu berri bat beharrezkoa, estatutu berri hori, bai, adostasun zabala, hori da Euskal Gizarte eskatzen duena, eta Euskal Gizartea anitza da, eta Euskal Gizartean parte bat, bueno, independentzia defendatzen da, baina beste parte bat federalismo, konfederalismoa, eta beste parte zati bat estatu autonomikoa edo estatu berri bat. Orduan, hori Euskal Gizarteak eskatzen duenaren arabera, alderdiok egin behar duguna da, bueno, pues, erantzun bat ematea, eta guztiok behar bada ez gure maksimo politikoak lortuz, baina kontziente izan behar gara, negoziazio batean, eta gainera hau da, akordio bat urrengo urteetarako behi da, estatutu berri bat gauza oso serioa da, eta orduan, bueno, prest egon behar gara, gauza batzuk, bai, bidetik usteko eta negoziazio batean, bueno, pues, gure planteamenduak erauteko, baina prest besteen planteamenduak onartzeko. Horren aurretik etorreko da aurrekontuen inguruko negoziazioa, joan den astean mikrofono hauetan Itxaso Atutxak esaten zuen, baietz, Podemosekin ikusten duela aukera, EH Bildurekin ezetz.
zeintzuk lirateke Podemosek aurrekontuen negoziaziorako egingo dituen aldarrikapenak? Bueno, aldarrikapenak ezagunak dira, ze planteatuta daude jada aurreko lengo legintzaldi honen lengo plenoan, politikari aurrekoari buruzko plenoan, bai Lander Martinezek esan zuen edo planteatu zituen zein diren gai horiek, eta gainera ikusi dugu nola elkarrekin Podemosek agenda politikoan edo izan diren gaia nagusiak ekimen desberdinen bidez planteatu du behin eta berriro legebiltzarrean eta baita beste instituzioetan ere, baina alde batetik daukagu emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna, hori argi dago, da gure nortasunaren bai zeina oso argixa. Gero daukagu bestaldetik gazteriaren prekaritatea eta honekin lotuta bain etxe bizitza eta etxe bizitzaren prezioak, gazteek ezin dute euren bizitza proiektuak aurrera eraman, ze daukaten alde batetik lan prekaritateak, soldatak, eta bestetik ikustea zen nolako egoera daukagun hemen Euskadin, bai, eta zen nolako prezioak daukagu, bai, etxe bat izateko. Aipatzen ari zaren neurri hauen inguruan zerbait aurreratu duzu dagoeneko Jaurlaritzarekin, ikusten duzu zerbait Jaurlaritzak bere aurrekontu proiektuan sartzeko predisposizioa? Ez, oraindik ez, itxoiten gaude orain Eusko Jaurlaritzak bidali behar du orduan aurrekontua legebiltzarrera, eta orduan, bueno, guk ikusita zeinek diren planteamenduak, ba ildo estrategikoak eta ildo nagusiak, ba Eusko Jaurlaritzarena bakioreak ezagunak dira, baina orain ikusi behar da hori nola gauzatzen den zenbaki partida eta programetan, eta ezagutu arte aurrekontuak, bueno, pues ez daukagu beste mugiendorik egingo, ze, bueno, pues hori da ezagutu behar dugu ikusteko guk planteatzen duguna ildo hauek, ildo estrategiko hauek, gaiak, bai, euskal gizartearen bai konponbideak diren politika batzuk agertzen diren edo nola agertzen diren aurrekontuetan. Bandeka Larrea Euskal Herriko aldugu Podemoseko bozeramalea, eskerrik asko gaur gurekin izateagatik. Zuei mila esker.